paseo bat egin eta gero, saskira bete bueltatzen gara bero. Otzadarra ostoetan irudikatua, orbelaren gainean dabil basakatua, egazteak badoa zailaupena, horrelakoa bai da gure udazkena. Alkumeak jaiotzen dira baserrietan, ordua aldatzen da gure ordularietan, gau luzeagotan amestera, bai zoragarria gure udazkena, bai zoragarria gure udazkena. Barren gorriak, onddoak, urrak ta gaztainak, dira garai honetan oparo ta bikainak, paseo bat egin eta gero, saskira bete bueltatzen gara bero. Otzadarra ostoetan